Ni futbola hitza entzuten dudanean, malako egonezin bat, sortze zait, dago izugarrizko aldea, zer zan futbola niretzat aur nintzenean eta denok egin dugun bezala, txokolat ez dakiz klasetako txokolatiaren albuna eta hori, Elizondo gogoratzen aiz behin ere zalateratzen, eta hori da irudi hori, mitoa nolabait. Eta gero, gaur egun, ba, nik ze ikusten dudan futbola eta futbolari eta askotan, ba, esango nuke oso garbi, ba, jende oso brutoa iruditzen zaidala. Eta orduan, kezka, tentsio hori sortzen zait nik futbola entzuten dudanean. Futbolarekin nik irudi bat daukat izugarri maite dudana. Eta hori izan zen, Marroko zen. Eta halako errixka batean gelditu ginen, eta konturatu ginen partidu bat zegoela futbola. Ume batzu, beste umeak ez? Umeak, ume artekoa. Eta galdetu nun, ia ze ume ziren, o ze ekipo ziren. Eta esan zidaten, nola baitu ulertu nuen, batzuk ziren laranja saltzaileak. Eta besteak ziren artzainak. Jo, beti esaten dut, uste du partidu bukutu zara, laranja saltzaileak 19, artzainak 23. Ez, eta daukat irudi hori, esango nuke futbola bere lehen urratzean, ez? Lehen inozentzian, ez? Eta irudi hori oso ondo grabatua daukat. Uste dut alde batea hori dala gare batean esatezan pekatu bat. Pekatu handiena da neurri eza. Da. Eta horren galdu egin du neurri bat, eta ne ustez hori ez diote jainkoek barkatuko. Uste duzu ze gertatuko zaioa futbolari. Halako neurri mustroa hartu duelako. Ez. Eta gero zergatik. Zergatik. Karo, berez joku polita da. Baina gero baitere erresa da futbola jarraitzea. Ez du eskatzen lanik. Eta nik uste gero eta konfiantza gehiago daukat. Ba, dana gertatzen da hizkuntzarekin bezala. Hitza luzia baldin bada moztu egiten da. Zergatik erresagoa delako hitz motza esatea, ez? Orduan badago lako ekonomia bat gure jarreran beti aurkitu nahi dugu gutxiena kostatzen zaiguna. Eta noski, erresagoa da erresagoa da futbol partidu bat ikustea, ezenez, esate baterako, Marxen Kapitalaren hiru tomoak irakurtzea. Ba, esango dizut. Batez ere, Garrintxa. Garrintxa zen Brasilgo jokalari bat, mundialetan da jokatu zuen. Da, bere leyenda zen, hanka bat bestea baino txikiagoa zuela, laburragoa. Eta horregatik nun baita oso ona omen zen, esaten zen, mariatzen. Baloia kin, ba, mariatzen. Eta gero segurasko izango zen, bakarrik, leyenda horregatik da baita ere, ba, izena, ez, Garrintxa. Eta hoi da, nire, esango nuke, aurtzaroan, edo, nik hori nuen futbolean, eta karreristen, edo txirindularien artean, nokoan, ban, loi, ez, orduan, hoi da nire aurtzaroan bi hoie, gero ba, asko izan dira, eta gero gainera jokalari asko ezagutu inditut aurrez aurre, esan dut, esatako Ernesto Valverde ezagutu dut aurrez aurre, eta jo asko gogoan daukat baita ere, esan behar dut, Donosti hontan, Arzak daukat gogoan. Uste du defensa jokatzen zuela Realean, eta beti goatzen zait, etorri zala gure ikastetxera, zabaldu zula gure gelako atea, eta esan zula, ez dago klaseik, nik hitz egingo dut. Eta orduan etorri eta beti daukat pentsa, ez gauza da, oso euskeri bada, baina beti guaz ezait Arzakek ze ondo hitz egin zuen, eta nola ez genuen klaseik izan egun hartan. Ba, guain beste jokalari bat, ze jokalari izango nintzateken, oze gustateko nintzateken, zalantzari gabe, atezaina. Atezaina, nik uste da, atezain, ez, ikustateko litzatak. Boazen ez, Gabriel Zelaiak edo poema bat idazizun, esan ez, atezain guztik erotuta zeudela, ez, eta behar bada, ni, bueno, negero partiarekin, segu asko atezain izango litzakeen, eta hola, ez oso gona, seguru, baina.
Bueno, Alan Silito da, hola gogoan daukadana, eta beak idazizun ipui bat. Eta hori da, partidu bai izan, eta izan daiteke Birminghamen edo Liverpool edo la industri hiri ilun euritzu batean, eta galdu egin du ekipoak, eta horrengo goizean lanera joan gara dauka, eta dauka tristura hori ez. Eta iazkoa dena, ez, badu tristura berezi bat, futbolak, bueno, zain zuak galtzen duen nian, zoze berezi jada, ez dakit zerekin lotuta da, bueno, aurtzaroko gauzak egin. Eta beira, esango dizut, eta lan zeritu beti eukudu gogoan, eta lehen gaudaran bere hilobia ikusi non, beste hilobi bat ikuste joan izan, bai, Londresko kanposantu bat ean, eta bat batean, ui, Alan Silito, eta pensatu erun, beira, hemen dago ipui bai idatzi zuena.